Alaine Agerralde Bidasoa Atletiko taldeko atleta da eta aurten lehen aldiz Europako txapelketan parte hartu du, 400 metroko esilasterketan parte hartzen. Bertan 13. postu eskuratu du eta hor egotea ere Espainiako txapelketatan irabazi zuen, txapeldun orde izan da, proba berean. Berekin gaude hemen eta berak kontatuko digu, lehen pertsonetik nola bizitu izan du guzti hori. Kaixo, Alaine, zer moduz? Kaixo. Espero zenun zerbait izan zen, hasieran Espainiako txapelketan banekin hor aukerak nituela, baina gainera nire marka jaitsi nun, ez nun espero ia zen, eta orduan horrek egin zian pentsatzean niregan ere bai konfiantza eman zian, eta Europako txapelketara jo nintzen, hasieran 24. posto nola, eta hor ere bai azkenean jendearekin eta bai entrenatzaiekin eta dena konfiantza asko ematen ziguten, azkenean bereik dira gure zalantzak argitu ditzazketenak, bereik bizi dute, bereik hor dira, hortik pasa dira. Eta orduan nire ustez konfiantza horrek ere bai eman zidan esperientzia hori gehiago disfrutatzea, ambiente itxi bat eukitzea eta oso ondo pasatzea ere bai eta disfrutatzea. Aipatu dugu 18 urte zazpiko Europako txapelketan egon zinela lehen aldiz, uda hontan. Eta bertan, aipatu dugun proban, 400 metroko esilasterketan parte hartu zenuen, 13. postu eskuratu zenuen, pentsatzen dut, balorazio oso positiboa egiten duzula hortaz, ez? Bai, azkenean Espainiako txapelketan pistako biertan aratzoren bat eukin nuen, eta orduan mentalkide bai hasieran bajoi bat eman zian, edo negatiboki egiten zian hasieran pentsatzea, baina azkenean ikustituzenean erantzunak lortzen dituzula eta egin duzun lanak erantzun bat izan duela, nahiz eta beti horrela ez den izan behar, horrek ere bai konfiantza eman zidan eta aurrera jarraitzeko gogekin. Aipatu duzu, azkenean maila zigotzea ere presioa dela, ez? Alde batetik edo izaten aldela Europako txapelketa batzutan egotea, baina hori gainditu egin zenuela eta zure ondokoen laguntzarekin ere, baina noskizuk egindako lanarekin ere. Prestaketa berezirik egin duzu, horren aintzinean ere, nahiz eta ez jakin oraindik ez guztiz zer den bertan egotean, ideia batzuk ere izanen zenituen, prestaketa bereziren bat egin duzu, Europako txapelketetan parte hartzeko eta ongi lehiatzeko? Egia esan jarraitu nire eguneroko gauzetan, pentsatu genuen entrenatzailea eta biok aldaketak lehenago ez egitea bazpare, ez dakigu egin, bi aste lehenago edo horrela gauzak aldatzailean ez dator ondo. Orduan pentsatu genuen betiko martxan jarraitzea, betiko martxa horrekin lortu nitula nire erantzunak, eta orduan ondo baldin badoa orain arte, gero zerratik ez. Hori da. Eta, nola bizitu zenuen bertan egon zinen denbora, ez? Europako txapelketa batzutan parte hartzea lehen aldiz, pentsatu dut berezia dela. Eta, aurkariak ere desberdinak, eta horren aintzinean ere nola bizitu zenuen hori, edo nola sentitu zinen bertan? Egia esan, nire sorpresarako oso lasai egon nintzen, azkenean banekin kristoneko nivela zegoela, nire bai hor negon eta hor barruan sentitzen nintzen, baina egia da lasai hartu nuela, disfrutatzeko bezala, azkenean disfrutatzen denetaz gogoratuko nintzen, eta nire entrenatzaileak esan zian nervioak indarrak enduko ziatela eta tontunera ezkentzeko, orduan disfrutatzeko, lasai hartzeko, eta nahiz da azkenean Europe batean egon eta presio gehiago jarri, nik pentsatzen nuen nik niretzat nire buruari ez niola inolako presiori jarriko, disfrutatzea izango zela nire helburu bakarra, eta nahiz eta adibidez nire markak hobetzea eta nire helburuak horiek izango zirela. Eta azkenean lortu zenituen helburu horiek, ez? 13. postu eskuratu zenuen, baina zenbait helburu lortu zenituen bertan. Ez dakit esperotakoak izan ziren, edo ez? Azkenean nik honen arte egindako lana eta Europako azkeneko bi lehiaketetan edo Espainiakoan nire 3 marka hoberenak izan ziren, aurtengo 3 marka hoberenak, orduan erakutsi dit badakidala momentu garrantzitsuenetara ondo iristen, eta horrek nire entrenatzailearengan eta niregan konfiantza ematen dit. Noski. Eta, Europako txapelketan izan zinen, baina hori Espainiako txapelketetan irabazi zenuen, ez? Proba berean, lortu zenuen bertan egoteko txartela, nola bizitu zenuen hori, edo, pesatu dut ja dagoeneko urduri jarri izanen zinela, ez? Ikusita lortutakoa. Bai, ni semifinaletan adibidez oso urduri nigon, eta oso gaizkatea zitzaidan, baina, positiboki pentsan nuen, buelta eman nion, eta pentsatu hori disfrutatzea eta entrenatzaiekin hitz egin nuen lasai-lasai, eta orduan, marka egin nuenean ez nun bat ere espero, eta kriston postasun eman zidan disfrutatzea eta gainera ondo ateratzea, eta lanak erantzun bat eukitzea, nik harri dakat nahiz eta lan egin beti ez dela erantzuna lortuko.
Eta oso pozik jarri nintzen, gainera bigarren postu bat edo lehenengo postu bat behar nuen, jakinda bigarren gelditu nintzela oraindik hobeto, eta ikusak ere bai nire inguruko jenderen sakrifizioa erantzun bat duela, pues, oso pozik jarri zen ere bai. Gainera hori da garrantzitsuena, ez? Egindako lanak fruituak ematea, aipatuzu beti ere ez direla, ez? Esperotako emaitzak edo lortzen naiz eta lan egin, baino ezin da etxi, ez? Eta horrek ere ematen du gogoa edo motivazioa aintzinera segitzeko lanean. Hori da, azkenean kiroletan beti horrelako gauzak ezin ditugu lehiaketa bakoitzetan markako betu, horretara goaz, baina adibidez nik egun batean 160 baldin baukat, nire helburua izango da 160 hori ematea, bakit igual ezin dudala nire marka jaitsi, baina egun horretan nagon bezala, azkenean pertsona gara eta egunero ez gaude berdin, bai entrenamendutan eta bai lehiaketetan, eta hori argi edukitzea azkenean mentalki ere lan bat suposatzen du, adibidez bai lesioetan eta horrela ere bai, mentalki gogor mantendu behar gara. Noski. Espainiako txapelketa horietan ere erreleboka parte hartu zenuten, zu eta zure bertzeiru taldekideak, eta horre ere txapeldun orde izan zineten, ez? Bai, esan guk deno batera entrenatzen dugu, eta kristonamente hona dakago, eta 2 urte lehenago, Subamaseian ere bai egon ginen laurok, eta arazoren bat eduki gerun, esan ere erroa izan zen, eta pentsatzen nuen hau zela gure txapelketa, lortu behar genula. Temporada hasieran norbaitek esango bazigun hau lortuko genula inorketzun espero, gauza ezberdinen gatikan. Azkenean lortu genuen lauroko atera eta kriston postasuna izan zen. Azkenean naiz eta kirol individualak izan edo probetan, ez, zuek bakarrik egon parte hartzen, azkenean, talde bat zarete eta hori ere ikusiko da, ez, horrelako probetan edo lehiatzen zareten momentuan ere elkarrekin zoaztela txapelketa desberdinetara ordu zuen giroa eta ez elkarrekin ondo moldatzea garrantzitsua izanen da ere, ez? Bai, ustez azkenean norberak esaten dugu atletismo individuala dela, baina nire ustez bai da karrera egiteko momentuan, baina ez daka zer ikusirikan, gainera gure taldearekin joan ginen pertsonekin denak oso ondo eramaten ginen. Oso ondo, bai karreretan berek animatzen zituten gauza positiboak, azkenean nahiz eta gure buruari gauza onak esan, inguruko jendeak ere bai laguntzen du askotan, eta bai onerako eta bai txarrerako. Eta azkenean zuk egon barzara zure karreran, baina nahiz eta adibidez ni badakit badaztegoela jendean, ni baina orduriago zegoela ni karrera egiten egon bitartean, talderantziz ere bai, eta hori oso polita iruditzen zait. Aipatu ditugu hainbat txapelketa, parte hartu dituzuenak, dominak ere eskuratu dituzuela bertan, esatzen dut denboraldi guztian zehar, ez, lan hona egin duzuela, eta pozik gelditu zaretela, ez, behin denboraldia bukatuta egin duzuen guztiarekin, lortu duzuen guztiarekin bai taldeka eta bai individualki zure kasuan ere, balorazio ona egiten duzue, ez, denboraldiaz. Bai, egia esan, entrenatzaileekin hasieran lehen esan duan bezala pistako hiertan arazo bat ekin nuen bezala, eta azkenean hasi nintzen mentalki pixka gaizki egoten, baina esan zaten nire inguruko jendeak asko lagundu dit, eta nire entrenatzaileak esan ez hau ez dela hemen gelditzen, horren datorrela nire proba, baiak datozela, horretan jarraitu behar dudala ilusio guztia, lana jarraitzeko, eta horregatik nire ustez ere bai mantzian ilusio puntu hori alde batetik ere bai hori lortzea, Europera joatea, azkenean esten oso ondo hasi temporada, nahiz eta nik hasieran gogo asko nituen. Gero aurrera joan ahala hobetzen joan zen, eta horregatik ere bai mantzian nikan puntu hori barruan pistako gertakoa, eta azkenan lortzeak oso pozik jarretu. Ederki, ezkenean nola bukatzen den kontua ez da, nola bukatzen den, eta ez nola hasten den beraz positiboa izan da. Eta aintzinera begira bukatzeko, ze erronka dituzu begibistan, besatzen dut ez dakit entrenatzen segitu duzun, behin Europako txapelketa bukatuta eta dagoeneko helburu batzu finkatu dituzun, edo atsedena ere hartu duzun pixka bat? Bai, nire ustez atsedena izan da hoben etorki dana. Azkenean lehen urtean ere bai berandu bukatu genuen eta abuztu horretik hasi ginen iaia urte bat entrenatzen. Eta azkenean deskantsua entrenamendua bezain garrantzitsua da. Eta orduan ikizan entrenatzaile artean pixkat berandu goazteko. Deskantsua ondo datorrela, bere neurrian ere bai. Zerbait egingo dut, baina egia esan nahiko lasai. Eta aurten konduratu nahi nola gustatzen zaidan lehiatzea. Orduan marra horretan jarraitu nahi dut, nire entrenatzailearekin jarraitu nahi dut ere bai, nire inguruko jendearekin. Eta azkenean nik koronaren aurkanoa, ez noa bai dazkat inguruan jendea, baina nire 8-16 pertsona jarri, nik nire buruari esaten dion gauza bakarra da nire markako bezen joan, nire egunean dakodan eguneko hori ematea eta disfrutatzea.
Ederki alaine, mila esker gurekin izateagatik, hau kontatzeagatik eta noski, zorionak alde batetik eta zorte on ere. Hurrengo hemendik, gelditzen dena edo hurrengo denboraldia edo hurrengo urteetan, berdin segitzeko lanean eta zure inguruekin noski. Mila esker. Eskerrik asko zuei.